Hau, niretzat opari bat da, erregalo bat da, eta bere horretan hartzen du. Baina main esan nahi zudala da, hau, ez da nire erregaloa, niretzako erregaloa baizik eta zuei Urnietako herriari zor diodan erregalia edo oparia edo. Eta esango dizuet, zergatika. Esan bezala, 1979 etorri nintzen ni Urnietara ikastolako irakaslei izateko asmotan. Oantxe orduan 26 urte, San Miguel testa ingurua zen, baina lehenbizikoa sentipena eta geroztika beti izan dudala izan da Urnietak ondo hartu nauela. Eroso sentitu izan naiz Urnietan. Eta hori oso importante izan da nire bizitza guztia. Nik zerbait egin baldin badet izan dela herriak onartu duelako eta herriari zor diot nik egindako guztia. Zuei eskeni eta zabaldu za guzti hori eta ni ezargabe gelditzen naiz lasai. Mila eskeztu guztioi eta bezarka dago.